Grabatzen ari garen unean gaueko 12:25 gutxi diren honetan, Tolosako Beotibarren Agirrek eta Iztuetak Larrazabal eta Eskirozen aurka jokatu duten B serie txapelketako, binakako txapelketako, bigarren jardunaldiko laugarren norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Agirre eta Iztuetarentzat izan da 22 eta 18ko emaitzarekin, eta honen bestez, Iruin Semeak eta Gipuzkoarrak pronostikoak hautsi dituzte. Izan ere, Larrazabal eta Eskiroz favorito xamar ziren gaurko norgehiagoka honetarako. Norgehiagoka hasiera-hasieratikan izen bat nabarmendu behar da beste guztien gainetik, eta hori Asier Agirrerena da. Nola atera dituen babak heltzetik norgehiagoka hasieratik ikusgarria izan da, ikeragarri jokatu du hasiera-hasieratik Asier Agirrek, eta hori norgehiagoka amaieran noski islatu eginda garaipenaren ondorioz. Egia da, Eskiroz eta Larrazabal nahiko hotz hasi direla. Bi hauek dira txapelketako favorito nagusiak, baina errealitatea da, momentuz, behintzat, bitik biak galdu dituztela. Eta aldiz, Agirrek eta Iztuetak bitik biak irabazi dituzte orain artean. Azken jardunaldian, batetik, Larrazabalek eta Eskirozek galdu egin zuten gogoratuko dugu. Kasu honetan, Larrazabalek lehen mailako txapelketa jokatu zuela Izarna Zabalen Arangurenekin batera Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka, eta bere ordez Senar debutari aritu zela Seguran Eskirozekin batera, eta bertan Zubizarreta eta Ugartemendiaren aurka 22 eta 12 galdu zuten. Eta aldiz, Agirrek eta Iztuetak azkenerako zuntza ustura izan zuen Alberdi eta Morga Etxebarriaren aurka irabazi egin zuten 22 eta 19ko emaitzarekin. Gaurkoan ere norgehiagoka oso estua izan da, esan dugun bezala Asier Agirrek hasieran sekulako erakustaldia eman du, gero baita ere esan behar da, Larrazabal eta Eskiroz esan dugun bezala hotz zeudela, eta Martxeliztu eta nahiko irregularrantxean hasi da, ez, pilotakadak ongi askatzen zituen, ongi atzeratzen zuen, baina gero pilota batzuk ere galdu ditu, eta hasiera horretan behinik behin sufritu egin dute apur bat, baina hala ere 12 eta 8ko emaitzarekin iritsi dira. Agirrek esan dugu erakustaldia eman duela, baina beste behin ere erakutsi du zenolako defentsa duen eta zenolako pilotaria den. Maila honetan jada Agirrek deskribapen gutxi behar du, promozio mailan oia arrandienetako bat delako, gaur egunean eta urte askoan ere izaten ari da iruindarra, eta hori gaurkoan beste behin ere esperientzia hori nabarmendu da, ezta. Gero ordea, esan dugu 12 eta 8ko emaitzarekin iritsi direla lehenengo etenaldira, beraz aldea etzen hain handia, eta aldea etzen hain handia izan ere aurrean zuten bikotea Larrazabal eta Eskirozek osatzen dutena zelako. Larrazabal eta Eskiroz egungo txapeldunak dira, eta aurten ere favorito irten direnak, eta hauek ez dute, oparitu egin dute gaur zer edo zer, baina normalean ez dituzte gauzak erraz jartzen. Eta bigarren zatia jada oso bestelakoa izan da, Agirrek ere distira galdu du, pilotek ere distira dezente galdu dute, eta asko ikeragarri gogortu da norgehiagoka, eta batez ere hori ordaindu duena Martxeliztu eta izan da. Martxeliztu eta asko sufritu du bigarren zati horretan, eta 13 eta 8 ipini badira ere 12 eta 13ra ere hurbildu dira. Hemen Iker Larrazabal pixkanaka askatzen joan da, izan ere hasieran oso lotuta ikusi dugu, kolpez eta bizi bai, baina behar bada boleak eta ez zituen besteetan gastatu izan dituen bezala gastatu Larrazabalek, eta hori nabaritu da bikotean. Eta gero hortikan aurrera 18 eta 13 ere ipini dira Agirre eta Iztu eta aurretik, eta hortxe egon da gakoa, Josu Eskirozek pilota batzu galdu ditu, Agirrek egin batean eutsi dio, ez noski hasierako distirarekin, baina oso ongi eutsi dio norgehiagokari, defensan ere bikain, eta Iztu eta altzuen moduan ibili da. Eta gero 18 eta 19ra ere hurbildu dira Larrazabal eta Eskiroz,
hemen, Larrazabal da pixka bat askatuta ez hasieran normala da, gauzak ez zaizki ongi hasi eta Larrazabal tentsio handiarekin ikusi dugu, baina gerora pixkanaka askatzen joan da Amurrioarra, eta hori nabaritu da zalantzari gabe, eta 18 eta 19 ipini dira aurretik, baina gero ja da fisikoak asko esan du, bigarren zati horretan, ia dena, eta lehena erori dena Josu Eskiroz izan da, eta ondorioz 2 pilota galdu, eta hortxa baitu da, norgehiagoka. Benetan, Larrazabalek eta Eskirozek ez diote, hasiera ona eman txapelketari, noski gora egingo duen pikotea izango da, horretan ezin da zalantzarik izan, baina oraindik ere pauso asko dituzte emateko eta gauza asko hobetzeko, eta aldiz Agirrek eta Iztuetak, Iztuetak 2 partidetan bi astez ere bigarren zatietan sufritu du, baina Agirre ikusten da lanerako prest, beti egon izan da lanerako prest, eta aurtengoan gainera txispa eta inspirazio puntu batekin behintzat bai hasiera honetan, eta ikusiko dugu ea nola jarraitzen duten. Hauxe beraz, Agirrek eta Iztuetako 22, Larrazabalek eta Eskirozek 18, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.